30. atala. Aldarrikapen honetan jasotako ezertan ezingo da ulertu estatuari edo talde edo norbanakoren bati aldarrikapen honetan bertan adierazitako edozein eskubide eta askatasun deuseztatzeko ekintzak edo jardunak burutzeko eskubidea ematen zaionik. Atal honek esan nahi duena hau da. Ez da bidezkoa aldarrikapeneko testu zati bat hartzea eta testu ingurutik aterata beste pertsona batzuen eskubideak urratzeko erabiltzea. Arau hau lurraldeetako gobernuek aplikatu behar dute euren legedian. Talde politiko, sozial zein ekonomikoek euren estatutu eta ekintzetan eta hiritarrok edozein eginkizunetan. Hiritarrok aldarrikapen unibertsalean aipatutako eskubide guztiak munduko lurralde eta eskualde guztietan aplika daitezen eta biztanle guztienganaino iritsi daitezen alegindu behar gara. Izan ere, gure xedea izan behar du egunen batean giza eskubideak pertsona guztiok osatzen dugun familiako ahaide guztiei aplikatzea. Jose Saramagok 1989ko literatura Nobel sariak hitzaldi batean honako hau esan zuen. Pentsamendua pertsona baten edo komunitate baten ideia propioen multzoa da. Orduan, zer da adierazten duguna? Adierazten duguna, jaso ahal izan dugun pentsamenduaren zati bat baino ez da. Eta zergatik pentsatzen dudana? Zergatik ez dut pentsatzen 13. mendean pentsatzen zutena? Zergatik 24. mendean ez dute pentsatuko ez nik orain pentsatzen dudana, ez pentsatzen dudan moduan? Nire ustez, hori horrela da, pertsona beti azten ari delako, garatzen, osatzen,